Ja. Kastina! Bai, zer da? Kastina apuntatzeko, hemen gemaian galtze zaizu. Eskerrik asko! Ez da zer. Zein da? Kaixo. Nola gontzara, Asia? Kalean buelta bat ematen. Eta zer da paper hori? Kastinera apuntatzeko gemaia du. Bai. Asia horrenatu, erandu guango zara kastinera. Ai, noa. Kaixo, ni Asier naiz eta kastinera apuntatu naiz. Egunerokoan euskaraz hitz egiten dut, familia eta lagunekin. Orio arnasune interesgarria da, eta toki politak daude. Kultura eta historia ederrak ditu. Oso gutxi iruditu zait, Orion gauzak gehiago hauek. Adibidez tabernak, janari onak, kultura ona eta polita Orio. Gaizki, zio oso ondo egin du. Horrelako jendea berdu Orion. Baizea. Nigo izan egiten, zintzai zer gustatzen. Bertxua! Orioko jendeak eta aldarteak bihurtzen du Orio arnasuna itzela. Hango gastronomia eta izaera horrek motibatzen hau euskara ikastea. Oso ondo egin duzu Asier, ez da inporta zuri ez hartzea. Bai, garbi, arrazoia kaso. Horrelako jendea behar dugu Orion.